Landarez inguratuta eta aire zabalean sortu du olerkariak bere poemategia. Naturaren dardara sotilak piztutako zirrararen bidez oso berea duen emozioen bilduma eraiki arte. Zeru lurren bilduma izeneko poesia liburuaren egilea da Jon Gerediaga, aurtengo Euskadi Literatur Sariaren irabazlea. Jon, bazuen saria liburuak, Irun hiriko kutxa literatura saria gainera, oso sari garrantzitsua dana, eta poesiari dagokionez liburu oso ederrak ikusi ditugu, sariketa horretatik, eta Euskadi Literatur Saria orain. Bai. Posik? Bai, posik. Izaten ari da olatu handi bat, eta sorpresa sartu nuen, eta oso posik, eskertuta. Postu gaitu, dinot, poesia zale garenok be, liburu honena poema liburu bat izatea? Bai, ez da ohikoena, inoiz gertatu izan da, 3 aldiz, lau aldiz, baina normalean beste novelak eta holan irabazten dabez, eta aurten bat tokatu zaio poesia liburu bati, posik. Zeru lurren liburua, eta zeruak, eta lurrak, eta gizakia, eta zeri buruz egingo dugu gogo, eta 7. liburua ja dagoeneko zuretzat. Bai. Bueno, askotan esaten didate, holan osagai, gehien ikusten den osagaia natura dela. Baina nik beti esaten dut, natura hitz egiten dugunean, gizakiak asmatutako hitzen bitartez, beti ari garela aldi berean gizakiari buruz hitz egiten. Orduan, natura eta gizakia eta biak elkartzen diren tokian idatzita daude poema gehienak. Aurreko liburuaren bada jarraipen bat bai, ezta? Apurtxuet, keskatzen zaitxune eta jarraitzen zu hortik. Bai, ez da, jarraipena bada da, poema danak normalean espazio berean idatzita daudelako. Espazio berean esan nahi dut, hori Rilke esaten zuen Beltinen Raun munduaren barneko espazioan. Hor, nola esan, zerulurren intimidade baten sartzen zarela noizean behin, egunero ez, baina noizean behin. Eta horren intimidade horretan aurkitzen dudana edo entzuten dudana edo gogoratzen dudana idazteko momentu horretan, nola denbora eta espazioa antzeko izaten den, batasun bat ematen dio horrek liburuari eta aurreko liburuei bai. Antzerkia idatzitako bebe bai, aspaldi hortxe ezagutu ginen, Jon? Antzerkien eta inguruen, aspaldi. Eta idazle lanetan irakasle zelan zabiltz, azken urtietan gauza asko eginda, eta hortxuet irakaskuntzan be hartute zenbait bidi, ez da? Bai, irakaskuntzan 21 urten betetzen dut aurten Laur ikastolan, filosofia irakaslean lehenengo batxillerrean, eta gero antzerkia noizean behin enkarguren bat agertzen bada, eta holan garai baten ibili ginen antzerkiola imaginarioan dramagile lanetan, eta gero azken urteetan enkarguren bat agertzen bada beste konpainiaren batekin ere, batzutan baietzen zaten, eta horretan ere banabil. Idazten, gaztiekin, filosofia irakusten, antropologo ez zara ikasketaz? Bai, ikasketaz antropologoa naiz, bai. Eta, besan duguna, bestak beste orain eskuartean daukagun liburu saritu garekin, apurtxu bat ja barriro belkarzketak emoten edo ikusgarri egiten lana, ez da? Ez, horregatik esaten dut, ari dela izaten olatu handi bat, elkarrizketak emon beharra, eta holan ez da nire saltza, ez naiz oso plaza gizona, baina badaki bolada bat izango dela, eta oin baietz esateko momentu heldu dela, eta gustora nago, ez dago problematik. Oso gustora hongo gara gainera, etorkizuna iragartzeko norkaragu. Bakarrik ez, norretorriko da? Geuaz bat egingo du batek, zure lagunen batek? Bai, etorriko da Bilboko liburu denda historiko batetako arduraduna. Orain liburu denda Zirika deitzen da, garai batean zan gatazka kolektiboa eta lehenago Likiniano, Ronda kalean dagoena, Idoia Ugalde deitzen da, eta garai batean izan zen bebai Laur ikastolako filosofiako irakasle, eta orduan aspalditik ezagutzen dudan pertsona Idoia Ugalde. Zuk ere, nire eskutik arintzen duzu elurraren zama. Zure eskuan lokartzen dira zeru lurrak. Nik ere atseden hartzen dut zure eskuan. Jon, ez da zeregin erreza izango, liburu bet aukeratzi, saritua izateko, esan dugu Euskadi Literatur Saria, jaso duela, zure liburuak, eta epaimaiak dio naturaren behaketatik abiatzen, hausnarketa poetikoa egiteagatik, gizakia bere minekin aurrez aurre jartzen duen liburua dalako, adierazpen poetiko landua eta delikatua duelako, honelako gauzak entzutien? Bai.
Asko postu nintzen, eta iruditzen zait epaimahaiaren hitz horiek direla oso batzutan poesia idaztea da gauza bakarti bat, oso erantzun gutxi jasotzen ditugu, eta batean olako iruzkin bat jasotzea liburu bat idatzi ostean, ez dakit pozgarria da. Ze gordetzen du poesiak berez, eta iruditzen zait autore bakoitzak eta poeta bakoitzak gauza bat bilatzen duzuela, bada bilaketa bat, eta irakurleon aldetik bada bilaketa bat. Irakurle hori gauze batzuk gustatzen zaizkigu, beste batzuk ez, baina bagabiltz zeren bila, ez da? Zeren bila zabiltz? Ez dakit oso ondo, ni pentsatzen duen nabiela hitz poetikoaren bila, baina zer den hitz poetikoa eta zer ez den hitz poetikoa hori esatea zailagoa da. Eta gainera ni pentsatzen dut poesia daukala gertutasunarekin zeo zer, ez? Igual batzuk eskatuko diote hitz poetikoari gauza bat, eta beste batzuk bilatuko dugu hitz poetikoan beste zeo zer. Baina niretzako badauka mundua izendatzeko grina bat, olako bulkada bat jarraitzen du hitz poetikoak, ez? Nahiko nuke munduko gauzak, materialak edo ez materialak, aurreneko aldiz izendatu. Eta oso modu soilean, eta oso modu biluzian, eta oso modu ia ezinbestekoan. Horren bila nabil, ez dut esaten lortu dudanik. Orduan, horretan ere ni ikasle sentitzen naiz, ez? Beti, urrengo liburuan lortzen dudan, aurreneko aldiz, nire buruan behintzat, aurreneko aldiz zer izendatu, izena eman, adibidez ikusten baduzu sastraka, eta esaten duzu sastraka, eta hitz horrekin esaten dugu gauza pilo bat. Baina hurbildu ezkero, eta hor dagozen landare bakoitzaren izena ezagutu ezkero, ja sastraka aztena bihurtzen, ez dakit, mentafina, eta asuna, eta masusta, eta ez dakit zer, eta azten dira errealitateren gauza berriak agertzen. Orduan izen horiek, hitz poetikoak ere, hitz poetikoak inauguratzen duela, edo zabaltzen duela, ikusi eta gozatu dezakeguna den eremua, ez? Ematen du mundua detaile gehiago irabazten dituela, aurkitzen dituzunean izen egokia, gauza bakoitzarentzako. Eta hitz egin gauzei buruz, esan duguna, poesia berez zer da? Bizitzari buruzko hausnarketa bat, bizitza, heriotza, minak, pozak, esperantzak esaten gabiltz, zeru lurretan eta zeru lurren liburuan, klaro, zeru lurra, dana sartu zaigu. Hori da, ni pentsatzen dut, batzutan, ez dakit, zer den gaia, porque hitz poetikoan, justo gaia eta forma bat egin behar dutela, gaia eta forma hitz poetikoan gauza bera dira. Eta orduan, nire apur bat erronka da, poema bakoitzea izatea kosmos moduko bat, eta hor sartzea ia dena. Dena esaten dudanean da, esan alduzu natura berriak adibidez, edo zerulurrak, edo bizitza eta heriotza. Baina beti dana, zein da gaia dana da. Horregatik poemek ez daukate titulorik. Niretzako titulua da asko mugatzea irakurlearen interpretazio posibleak, ez? Orduan, zein da gaia bizitza eta bere kontrakoa, heriotza, edo zerulurrak, dana, bertan gertatzen den dana. Zerulurra, baina era oso ezberdinen erabilita bai. Zerulurra poema bakoitzien gauza bat izan daiteke bai. Zerulurra batzutan, zerulurrak beste batzutan, kanpokuek, barrokuek, natura aipatzen gabiltzelako eta badauka horretatik liburuak. Bai. Zerulurra niretzako izan daiteke bizitzan gertatzen den guztiaren agertokia. Agertokia edo gehiago protagonista dalako bai, izan daiteke ahotsa daukan zerbait bai, ez? Izan daiteke naturaren baliokide bat, baina ez da baliokide bat, hitz poetikoa beti da berezia eta bakana, orduan ñabardura bakoitza hitz poetikoan importantea da. Eta zerua eta lurra edo zerulurrak eta bar, iruditu zitzaidan zala modu bat esateko behitu, hemen denoi orain modan dagoen sistema tierra honetan gertatzen den dana, alden moduan bildu nahi dut poema sorta batean. Eta adibidez liburuaren hasieran jartzen du zaurituentzako dana. Zeskaintze ederra. Bai, zaurituentzako, baina nor ez da zauritua, ez? Hori da, zaurituei eskaintze horretan danok ikusten dugu gaur burua. Non daukazu urratu txikiak atatzen zuen Rupert bain da bitxi, ez dakit noenaren kantua, baina
deno daukagu urraturen bat, zauriren bat, eta bai pentsatzen dut poesia batzutan, edo gitxienez poema hauek, hobeto sartzen direla zauri horiek, denok ditugunak, apur bat min ematen diguten egunetan, nik uste dut hor sartzen garela aldarte intimoago batean, eta orduan momentu aproposak izaten dira poema hauek irakurtzeko. Niri iruditzen zait, nik adibidez, gehien maite ditudan poetak ez ditut egunero irakurtzen, ezin dut orain, hartuko holderrin eta emango pasua eta hasiko naiz irakurtzen. Ez, behar dut aldarte berezi bat, eta izaten da askotan, zauriren batek min ematen didalako edo behar dudalako kontsolamendu bat, edo atxeden hartu, edo... Idaztien bebai? Idaztean bebai, nik poema bat idazten dut aldarte heltzen denean, lehenago ez, niretzako importante da itxoitea. Eta idazten dugunentzako itxoitea zaila da, beti nahi dugu idatzi, idazten dugunean, niri gertatzen zait idazten dudanean, nire burua zahaztu egiten naizela, eta hori da atseden handiena. Norberen buruaz ahaztea hori da privilegio bat, eta idazten dudanean hori gertatzen zait. Orduan nahiko nuke egunero idatzi, baina poesian hori ez da abiadura ona poesiarako. Orduan, honena izaten da beste proiektu batzuei ekitea, eta beste saiakeraren bat idaztea, edo berdin zaitu antzerkia, edo zer ez? Edo kartak berdin zait. Eta noizean hemen agertzen den aldarte hori, poema bat idatzi albada, edo hitz poetikoaren bila salto egin. Hori Blanchotek esaten zuen, espazio literarioa salto egin behar dela, ez dela sartzen. Salto egin behar dozula horri zurire eta abertzera agertzen da. Nire gomendioa fresko daukat, orain dela gutxi irakurritako liburu bat da. Bere titulua, El deterioro de un mundo, una travesía por Irán, eta autorea François-Henri Deserable da, autore frantzez bat, nahiko gaztea, baina ja esperientzia duna. Kasu honetan erregistroz zeharo aldatu da. Kasu honetan egin du Iranera bidai bat, eta hango esperientziak liburu honetan jaso ditu. Ez da baina, ez da gida liburu bat edo ez da turistarentzako monumentuak eta paisaiak, ez hemen jorratzen dena Iraneko jendea eta bere bizitza da. Eta horregatik uste dut oso interesgarria dela momentu honetan. Leiho bat irekitzen du, guk nahiko gutxi ezagutzen dutun gizarte bateri, eta benetan dauzka detaile txundigarri, esate baterako, niri benetan txundituta utzi nauen bat izan da, Iranen esate baterako dantzatzea debekatuta dago. Ezin da egin. Horren ezberdina da gurearekin konparatuta gizarte hori. Beraz, oso ondo idatzita dago, estilo oso simple, baina batere erreza ez den simple horietakoa, eta oso laburra da ere, eta oso ondo irakurtzen da. Liburu irakurtzen duenak ez du denbora galduko. Poesia irakurtzen dugunok, banaiz ni oso sale poesia irakurtzierena, eta esan duzuna, egia da min hori, eta bakoitzak beri, eta bakoitzak bere zauriak, eta bakoitzak bere zaurien sakontasuna eta bar, baina badaukau kendutxu bai liburuek min horietarako. Ez dugu zaurian askorik zirikatuko, azkanin ingurura begiratuta konturatuko garalako izarrei begira ze txiki garan, ez da? Loratzen den arbola hori barriro, aukera berria eta hauze bai. Apurtxu bat badau, ez dugu esango, baina betiko irudi horietatik bake apur bat, ez da? Bai, nik uste zauri horrek danak, gaurkotasuna dakartzan tensio horrek danak, poemen oinarrian daudela, atzean. Ze bestela, hitz egiten baduzu poema baten modu naif batean edo inozo batean eta natura idealizatuz eta horrek ez dauka indarrik. Orduan, nik pentsatzen dut edo pentsatu nahi dut, poemen atzean dagoen tensio hori dana eta askotan jasangaitza dana, egiten duela hori dela humus bezalako bat, eta hortik sortzen dela hitz poetiko bat, eraiki nahi duena aterpe bat atsedenerako. Justo tensio eta min horiek lasatzeko eta sendatzeko edo behintzat tratatzeko hitz poetiko egoki bat. Baina aipatzen ez dena ere, hor atzean dagoen
iluntasun hori dana edo mendeak dakarren errautza hori presente dago. Ez da esplizituki esaten, baina... Isiltasun asko dau. Bai, esaten aipatzen ez diren gauza asko, ez? Zauritu eskaini esan dugu, eta Zoeren izenak eta Olerkiaren liburua, 24 poema baten 33 bestien, poema asko, esan duzuna, bi ataletan, eta bakoitza bere zenbakiarekin eta bar, Zoeren izenak Olerkiaren liburua. Nondik horrek izenak eta nondik sailkapen hori? Bai, bi atal horiek, ni normalean idazten dut, igual, astean behin edo hilabetean behin poema bat, eta pilatzen dira, eta igual 3 urte pasatzen direnean ikusten dut, igual 120 poema ditu dela, eta kendu behar direla 50 eta berriz idatzi beste orduan, hori galbae batetik pasatu behar da, eta azkenean gertatzen zait, salbatzen ditudan poemak batasun bat dutela. Baina kasu honetan ikusi nuen poema batzutan, erdietan edo, agertzen zala natura oso presente eta naturak hartzen dituen izen ezberdin guztiak eta aldaera posible guztiak, baina besten agertzen zala, modu nabarmenago batean agertzen zala bai poetaren figure edo gizakiaren figura esango nuke, ni poetikoa askotan nahiko nuke gizakia izatea orokorrean, ez? Orduan, lehenengo atalean agertzen da gehiago natura, edo poeta naturaren izen horiek arakatzen, eta bigarren partean agertzen da hori bebai, baina gainera poesiaren ofizioa eta poesia idaztearen ekintza hori. Izan daitekela edozein pertsona bere ofizioan. Naturari begira, Jon, ez gaudelako, irakurle moduen, geu ere guez eta mendian gauz edo egan egitean dagoen arranoari begira geratzen gara, edo loratzen esaten gabiltz, edo ostoak galtzen, edo haizeari ze zarata ateratzen zaion entzuten gabiltz, liburuen zier, ez da egiten duguna, bitu zeleku ederrien gauzen, hementxe Bilbo daukagu hemen azpikaldien, baina gero mendian gauz bai, hartxandan gauz, egiten zuen ariketa bata, dinot, bertako izan da, ze naturari begira, jarrita zauden bai? Bai, hor, agertzen diren poemetan, biltzen dira segurazki azken 3 urteetan naturari begira eman ditudan momentu gehienak. Horrek ez du esan nahi ni 24 ordu nabilela txoriei begira. Hemen Bilbora jaisten zarenean eguneroko errekaduak aurrera atera behar dira eta hori beste aldarte bada. Baina bai egia da, momentu horietan eta bit aktiban sartutan nagoenean nik ez daukadala aldarterik poema bat idazteko. Eta beste batzuk momentu bat aurkitzen duten bezala meditazioa egiteko edo otoitze egiteko edo yoga egiteko, nik erabiltzen dut arkatza ateratzen dut kuaderno bat eta zeo zer zirri borratzeko. Orduan, danak elkarrekin daudenean liburu batean ematen du gizon hau, ze erabil, txoriei begira egunero, ez da holan. Eta portxubet, laburpen eginda eta liburuarena esaten dituzu, momentu baten, entzun eta begiak zabaldu eta ikusi inguruan daukaguna, dana ez talako gizakiaren neurrian egindakoa, ez da? Eta portxuet, astutzen zaigu hori bai? Bai, di gertatzen zait, batzutan sentitzen dudala bizitza hundiegi geratzen zaidala, gauza latzak gertatzen direnean hurbil edo ez oso urrun. Eta orduan behar dut 10 bertsolerrotan, 12 bertsolerrotan animaleko mundu hori gizakiaren neurrira ekartzea. Eta hori da beste hitz poetikoari eskatzen dio dana. Aber ekartzen didan zerururrak oso-osorik apur bat nik manejatu dezakedan neurri batera. Muskuiluak afaltzeko izan daiteke garraio publikoan irakurtzeko liburu bat, Birgit van der Beckerena. Duela gutxi irakurri nuen eta asko gustatu zitzaidan eta asko mugitu ninduen. Eta bidaia luzetxoa bada, igual bukatu eta dena egin dezakezu liburu hori. Mari Mutilandi baten blusa, Leslie Feinberrena, nabarmentzekoa da, estatu batuetako pertsona LGTBien bizipenak nola kontatzen zituen, naiz eta beste garai batekoa izan, oraindik ere gurean aktualitate gaiak lantzen ditu, kultura lesbikoa, transa eta horren inguruan, eta gainera euskeraz, gaztelaniaz, baino aurretik itzuli zela ere nabarmenduko nuke, Katakrakei esker. Duela gutxi argitaratu zen Angel Lertxundiren berbelitzen hiztegia,
Eta, bueno, haindik ez dute aukerarik izan ez erosteko ez irakurtzeko, norbaitek parituko bali primeran. Angel da Euskal idazleen artean itzultzaileena, oso kontuan du beti itzulpena eta bere saiakeretan askotan aipatzen du. Eta, bueno, interesatzen zaite ikustea nolako ikuspuntua eman dion saiakera honetan gure lanbideari, nola eramaten duen pixka bat fikzioaren lurraldera itzultzaile baten lana eta, bueno, gogoa dut irakurtzeko. Berbelitzen testuak aukeratu eta txukuntzerakoan gozatu dudanaren erdiaren mendrena gozatuko bazenu irakurle, pozik nintzateke. Idoia lankide, lankide izan dakuek, bizoke filosofia irakasliek. Ze muzko lana izaten da? Ez dakit atsegina badan gaztiek apurtxuet filosofatzen jartzie? Jo, niretzako oso, gazte hasi nintzen irakaskuntzan eta plazer bat izan zen bai Jon eta Inigo Martinez egon ziren bertan nirekin lankide eta elkar sasatzen genuen asko, egun txarretan, elkar lagundu, egun honetan eta oso Jon eta Inigo ondoan eukitzea oso polita izan zen eta gero gainera jende gaztearekin beti horre inguruen eukita jasotzen dira, haien ezin egonak eta nondik ikusten duten bizitza, nola... Eta zentzu horretan oso aberasgarria izan zen garai hori niretzako. Egunak dauz, egun batzutan dana doa ondo eta beste batzutan zaila da klasea emotea eta denoi gertatzen, ikaslei bai, denoi gertatzen zaigu, baina orokorrean jende majoa da eta gaztia dira orduan ibili behar zara beti gauza berriak ikasten zupe bai, ez? Eta baten bateri, dinot, iritsi edo baten bateri eskaini tresnak, azkanien filosofatzi ez da danantzat eta danari gustatzen zaien zeregin bat, poesia irakurtzi ez da danari gustatzen zaien zeregin bat, baina tarteka baten bat iritsita lekura zederra izan behar duen bai. Urtero horren dira batzuk, bi edo hiru edo lau, batzutan ez. Ikusten dituzunak hartu dutela eta ez dakit hartu duten, baina igual jabasek pertsona horrek etxetik, baina laguntzen diola bertan egoteak hitz egiteak, zalantza gehiago dituela eta hori da guretzako apur bat. Gure egitekoa, zentzu horretan, filosofia irakasle ona, nintzenean, hori da egitekoa, zalantza gehiago eta ezin egon hori piztea eta erantzunak kolektiboki bilatzea. Liburuetan topatu dezakeguna, Idoia, esan dugu liburu dendan, zerika liburu dendan zabiltz, eta ze mozko lana izaten dabe bai, dinot, liburuen inguruen egon, irakurri, dagoena jakin, gomendatu. Bai, da apur bat asko dago, eta orduan apur bat handitasun horretan galtzeko aukera ere badago, baina oso polita da topatzea jakitea norbait datorrenean zerbaiten eske, adieraztea hau izan daiteke edo tal, inkluso batzuetan aldrebez, datorrenak esaten dizu zuri, hau ikusut ez daukazula, ekarri barko zenukete, oso liburu interesgarria da, tal, eta hor deskubritu gauzak jendaren laguntzaz. Zentzu horretan oso polita da, liburu artean ibiltzea, gustatzen zaigunentzako. Bizitza historien bidez ulertzen eta ulertzen laguntzen saiatzen den kontalaria. Oso gutxitan, normalean ez ditut nire motivazioak azaltzen. Liburua baino gehiago, liburu batean irakurri nuen esaldia. Liburua da Ursula K. Le Guinen iluntasunaren ezkerreko eskua, eta hortan badago esaldi bat esaten duena misnoriri bizkarra eman eta alde egiten badugu, misnorirako bidean gaude oraindik. Gauaren basoa, Duiuna Barnesena. Marin Matrakak haurtzaro eder bat, eta nik uste haur guztiek euki beharko luketena. Niretzat empatia moduko bat eta plazerra. Eskuzabaltasuna. Sentitu, pentsatu, ekin. Esan dugu, poesia irakurtzen du jendeak eta ondoriora atera gara, kafetxo bat hartuten, poesia da
irakurtzen duenarentzat, eta poesia egon behar da, poesia existitu behar da, poesia euskaraz egon behar da, eta jaso nahi duenak hurbiltzeko aukera hori izan, ezta? Bai, pentsatzen dut egia da, poesia igual ez du jende askok irakurtzen, baina esgrima ere jende gitxik egiten du, eta hor dago, ez? Eta nik idazten dudanean, pentsatu beharrean, aber nork irakurriko duen hau, ez dakiz, pentsatzen dut, hitz poetiko hori existitu behar dela, edo hor egon behar dela, eta inor olako zeo zerren bila badabil, helduko zaiola eta helduko dela poema liburu hori irakurtzera, ez? Eta lehen esan duzuna, bai, ez? Igual ez dela, inkluso pertsona berarentzako, edozein momentutan ere ez da, zuk esan duzu lehen, ez duzu bela beti idazten, ez daudenean erosketak egiten ez daudela aldarte horretan. Hori da. Eta zentzu horretan ere aldarte hori, irakurle hon partetik dinot, aldarte hori bilatu nahi duzunean, ondo dago, hori eukitza, ez? Lehen esan duzu bukendu moduko bat, edo modu bat, esateko, venga, nire beste modu bat begiratu nahi diot bizitzari, orain, eta behar dut beste aldarte horretan sartzea, eta horretarako laguntza, eta apur bat bidea da poesia, eta jonenan irustez horretarako superona. Este moduzko irakurketa egin duzu Idoia, eta suposatzen dut laguna izan da, beti dagoela olako lagun batek eskatzen zunien, iritzia edo irakurri, eta esan diguzue ibiltzen zaila batzutan, Idoia irakurri poema hau zeure gustoko ebadan, eta lagun bat badau atzien ezberdin ikusiko da segurazki, eta igual lagun bat badau atzien, eta onelako sariak eta bilduta, bestelako poz bat izango da norberentzat, bai? Hombre, bai. Zer jaso duzu, zer lurren liburu honekin zeuk? Bai, niri asko gustatzen zait, jonek bidaltzen ditu noiz behinka holan inbeiez berak idatzetako poemak, eta nik pila bat eskertzen ditut. Zera, egunerokotasunetik hori, apur bat ateratzeko eta gauzei beste modu batetan begiratzeko aukera bat, ez? Eta orduan da, de repente e-mail bat, dauzkazu ez dakizen bat spam e-mail, ez dakizen bat txorrada hor zure e-mailen, eta holako gauza polit bat, txukun bat, gainera lehen esan duzu, ez? Bilatzen dituzula asko eta oso zehatzitzak eta hori gertzen da asko. Orduan horrek ere beste modu batera ukitzen zaitu. Eta ni liburu honekin, bai da, poema bakoitza edo poema bakoitzari eskaini behar zaion denbora eskaintzea, behin eta berriz irakurri ahal izatea, eta berriz ere olako, bide ezberdinetik eramatea, esan duzu, helen dako apur bat bizitzaren gauzei aurre egiteko, edo ez bakarrik aurre egiteko, egoteko, modu bat izan daiteke. Eta niri izaterako asko gustatu zait, ez dakiten pausa, baina bai pausa eta isiltasuna eta gertatzear dagoenaren ideia hori, ez? Daude erortzear daude ostoak, ateratzear inkluso pasatzear lanbroa, eta gauza hori ez ematen duena oso gutxitan gaudela aldarte horretan. Gehienetan bizi gara askar eta... Bai, gitzitan gertatzen da, baina adibidez, anekdota bezala, egon dela pare bat hilabete dolan pasatu nintzen Ronda kaletik, eta pasatu nintzen Zirikatik, eta hor atean zegoen arbela bat, eta klarionez idatzita, nire poeman, liburuko poema bat eskuz, eta esan eban, eskerrik asko Idoia. Eta esan zen idatenean, hartu behar duzu gonbidatu bat, ezapetzatu nahi, Zirikako arduraduna ona izango da. Etortzear dagoen hori, eta momentu baten liburuan, dinot, min horiekin eta bilaketa horrekin bebai, eta soiltasun horregaz bebai, baina momentu baten esaten da bebai, ederrena etortzeko dau. Ez da ohikoa izaten bez, askotan, ederrena etortzeko dauen idei hori. Ederrena etortzeko dau, Jon? Ez dakit, hori izan dut? Momentu baten bai. Bai, ez dakit. Bai. Pentsatu nahi dut, ez dakit hori ez den gehiago desio bat, ez? Ni pentsatu nahi dut, baietz, berrogeita 8 urte ditu nik, eta orain pentsatzen dut egongo direla gauza honak etortzeko eta holan. Ederrena heltzear dago, zurituko dira gereziak lorez jantziko da basoa berdez? Bai, hori datzen nuen apur bat udaberria baino lehenago, oraindik negu aldean eta holan, eta, batzutan paisaiak ere esaten ditu gauza batzuk norberari buruz, bebai, norberen aldarteari buruz, agian zaude hitz egiten neguko basoari buruz, eta ari zara barruan daukasun malenkonia bat deskribatzen nahi gabe, igual berez hitz horiekin ari zara esaten asko zeure aldarteari buruz. Eta gero, norberak pentsatzen duzu, hau hilabete barru, baso hau berde egongo da berriro, eta nik badakit hemendik aterako naizela, eta datorren astean ez bada hurrengoan, ondo sentituko naizela berriz. Orduan, poeman agertzen da.
Historia, Eiren aita eta ama nola ezagutu ziren kontatuta hasten da. Egun batean, Eiren gurasoek programa sorteo batean eskribitu zuten berari. Ezer esan gabe, Irlandara ura oso ez joateko zen ingelesa hobetzeko zen helburua. Eire irabazitzonetako pertsona bat izan zen. Jende asko joaten zen kanpamentu berdinera. Gurasoek Eireri esan ziotenean, noski Eire haserretu zen bere ezkutuan egin zutelako, Eire bolta asko ondoren joatea erabaki zuen. Irlandara iritsi zenean, emakume bat agertu zen beraz galdetzen, eta Eire gerturatu zenean, joan bar zen arreta etxeraren jabea zela esan zion, neska hor. Etxera iritsi zenean, bakarrik ez zegoela konturatu zen, hiru mutil eta neska bat zeudela konturatu zen. Ingelesez komunikatzen ziren bosten artean, eta hauen pasa ondoren, neska kroatarra zela eta hiru mutilak italiarrak zirela konturatu zen. Niretzat liburu oso polita izan da, oso luzea, ez delako asko gustatu zait. Izan ere, irudiak historia ulertzeko asko laguntzen dute. Asko gomendatzen du. Liburuaz gehiago jakin nahi baduzu, espero dut YouTube hau irakurtzea animatu izana. Agur! Esan dugu Euskadi Literatur Sariak banatuta, aurten euskarazko sariari dagokionez, poema liburu bat izan dela. Eta, bueno, bada, erabat ikusgarritasuna emoteko bai ezta, eta ikusi, bueno, zenbat poesi liburu eder eta zoragarri zail honetan bertan dauden esate baterako, zemuzko iritzia, zeuk, liburu zain moduen, Idoia, poesia liburu bat izatie saritzutakoa? Bueno, karo, gaina nire kasuan, bai, poesia liburu da, eta lagun bat egiatzetakoa, baina bai, eske gainera nik asko estimatzen dudan idazkera daukana, liburuak, poesia liburuak irakurri ditut, eta asko gustatzen zaizkit orduan iruditzen zaitez, batzutan dela, ematen du ezin dela, ez dakit, ez? Beti dagoela B plano batean, ez? Poemek irabazten dute poesia, dituzte poesia sariak, baina ez literatur sariak oro har, eta bueno, hori ere hor, iruditzen zaite epaimailan aldetik oso erabaki ona eta oso erabaki polita, apur bat, ez hau ere, honek ere irabazi dezake, eta aurten, irabaziko du. Zentzu horretan, posik. Egiten du atxeden, poetak, Jon? Edo une oro? Beitu, atxeden leku bat eta atxeden une bat bilatzeko modurik onena niretza da poema bat idazteko beharra sentitzen dudanean. Sentitzen dudanean aukera daukadala arkatza hartzeko eta kuaderno ateratzeko, horrek esan nahi du momentu horretan tensio asko lasatu egin direla, laskatu egin direla, korapilo asko. Hori biltzen dituzu gero liburu bakarrean eta ematen du beti zaudela, ez dakit. Baina hori da, atxeden hartzeko modurik onena da nire burua zahaztea, nire etengabeko zurrunbilo horretatik atera eta beste zeo zer entzutea inguruan dagoena eta liberean nire barruan eta hor non kanpoko munduak, inguratzen dagoen munduak eta nire intimidadeak bate egiten duten lekuan, hor sortzen diren hitz poetikoak, horiek ekartzen dute niretzako atxeden hartzeko lekurik onena. Baina gero, hor gero badago, entzun dizut inoiz hori esaten badago artisau lana, dago kriston zukalderana, eta hori egongo da burruka, hitzekin. Gero dago beste fase bat, hori da, momentuan da zirriborroa hartzen dut, nik beti hartzen dut aire zabalean eta kuaderno batean. Eta gero dator beste fase bat ordenagailuarekin eta hiztegiekin, eta hori da beste kontu bada. Eta gero liburua atera arte hor dago repaso pilo bat, sakarrontzira bota behar dituzu poema pilo bat, eta beste batzuk idatzi, eta hori ja beste fase bada. Baina niretzako momenturik intensoena izaten da aldartea heltzen denean, identifikatzen duzunean aldarte hori, eta kuaderno ateratzen duzunean. Eta izan daiteke agian 5 minutuko gauza bat. Baina hor momentuan harrapatzen duzun kadentzia hori edo musika hori eta arnaz hori segurazki bakarri dago zirriborro horretan. Eta gero beste fasetan egin behar dena da, edo nik uste dut egin behar dena dela, ez apurtu hori. Errespetatu, apur bat borobildu albada, baina ondo gogoratuz
hasierako arnasa ezin dela galdu. Interneten agertu den pista batengatik jarri da harremanetan Laura Merinoren aizpa Asiain detektibearekin. Izan ere, Merinok 7 urte daramatza desagertua. Erritmoa, jakinmina eta sorpresak ez dira faltako. Noraezean dabil antzezlan honetako laguntaldea. Ez dutelako ulertzen nolatan iritsi diren iraultza teknologikoak sakon eraldatu duen bizimodura. Euskal Herriaren ikuspegi historiko bat, etorkizun distopiko batean eraikia. Data jakin bati lotuta dauden 14 gertakari historiko maisuki kontatuak. Besteak beste, Ozeano Barearen aurkikuntza edo Napoleonen porrota Waterlooko batailan. Ez gube idazten dugunok eta irakurtzen dugunok badaukagu kezka bat eta konturatzen ari gara askotan liburu atera beharrean mugi ateratzen duguna eta hori oso azkar dira eta realitatea eta beste abiadura bat daukate, ez da hain azkar aldatzeten gauza bat, eta orduan noizean behin patxada sartzea eta atxeden hartzea eta hitz poetikoaren bila abiatzea, nik uste dut hone egiten digula, behintzat niri hone egiten dit eta horretarako idazten dut aforo eta atxeden leku bat aurkitzeko hor.